hau irabazi arte podcasta da, ni nora naiz eta nire ondoan beti bezala Olatz. Zer moduz, Olatz? Ondo gaurko gonbidatuari buruz gauza gehiago ikasteko irrikitan. Bai, gogotsu gaude. Beraz, zuzenan aurkeztuko dugu. Gaur gurera Ainara Arkarazo etorri da, korrikalaria. Kaixo, Ainara, zer moduz? Anda. Ainara, zu abadiñokoa zara. Norak esan du bezala korrikalaria, mendian ibiltzen zara. Zergatik mendia? Gindala 12 urte uniko garaian hasi nintzen apur bat mendira joetan. Lagun batzukin joeten nintzen, ze eurei bebai mendia guztetan jakien. Batzutan mendia, beste batzutan bizikletan ibilten nintzen, beste batzutan pasioan urtetan nintzen. Orduen, hasi nintzen ariketa fisikoa sartzen nire rutina barruen. Eta holan, geroz eta gehiago mendira joeten, eta gaur arte. Eta zuk 2020 urtean erabaki bat hartzen duzu dela zure lehenengo lasterketa egitea. Nola hartzen duzu erabaki hori ezaten, lehiatuko naiz? Ordurako ja, ibilten nintzen asko mendian, eta buelta nahiko luzotzuk egiten abesan. Oinez dana, baina, egiten aben, eta gero, egun batzutan korrika egiten aben, baina, etxe ingurutik, mendian ez. Justo gure herri onduen dauz hor ginen lasterketa, Anboto mendia egoten dana, eta urtero egiten dana. Eta, lagun batek ezagozten zera, ingo dugu horten, eta bera mendian ibilten zen. Orduen, erabaki genuen egitea, eta guen nintzen, amaitzera. Eta hori izan zen, 2020an izan zen nire lehenengo lasterketa. Baina oso ezberdina izan beharko da kalean korrika egitetik mendian egitera, ez? Bai, hori da. Eta gainera kalara gure inguruetan, nire nuen ohitute mendira joetera eta tontorrak egitera. Nire zatoztien nien, baina zuk egiten duzu mendian korrika, klaro, nik esaten nahi, mendian korrika, tontorretara egoteko, oinez egiten dut, ez dut korrika egiten. Eta horregatik, nik korrika, beti zatitu izen dut, alde batetik mendira oinez, lagunekin eta oinez ibilten, eta gero ez alde batetik, urtetan nintzen korrika, 5-10 kilometro, etxe ingurutik aldapagitxigaz. Urteekin soi oso betzen, egunero kirola egiten, korrika, mendian, egun baten soi ez pertsona bategaz, eta esaten dut, zera, bajatuko gara trotien? Azten zara bajetan trotien, gero, azten zara benga aldapa hau, lehen egiten aben oinez, eta oin egiten dut, korrika apur saiatzen naz, eta holan, gaur egun arte. Wow. Niri bideoak ikusten ditudanean eta horrela, iruditzai pixka bat arriskutsua. Bada, arriskutsua mendian korrika egitea? Jausten zara, ez dakit, ipurdikoak hartzen dozuz, baina, momentuz ez date pasabolan. Ez duzu inoiz istripurik eduki? Ez. Wow. Jauzi, oratoiek, golpeak, baina gero... Ya está, txapa pintura. Pare bat egun eta listo, eta dana ondo. Eta 2025an, 5 urte geroago, hainbat podium hartu dituzu karrera batzuetan. Bai. Zer moduz esperientzia horiek? Ez nahen espero. Ez. 2020an eta gero, urtero egiten naben hartu naben rutina egiteko zorginen lasterketa hau, eta urtero egiten naben, eta gero aurreko urtean erabaki naben distantzia luzeko lasterketak egitea. Aurretik bebai nire lenguzinari mendi asko guztetan jako, eta orduen beragaz bebai buelta luzeak egiten ginen zen menditik, mendi martzetara puntetan ginen, eta justo beragaz bebai izena bezan bi lasterketa luze. Luze esaten dugunean, zenbat esaten dugu? Ultra, 60 kilometro bitartean. Korrika? Korrika oinez aldana. Momentu horretan alzana. Eta hori, eta beragazina bezan lasterketa bi horrek. Eta orduen, horten esan aurrek urtien esan aben hasieran. Ikusite zelan joen zan, eta amaitza lortu nabela hori zara hasierako helburue, eta esan aben, ordu asko sartzen dut mendian, guztetan jate, osazken nire rutinaren parte da, nire mendire superposik. Eta egunero. Orduan, zaten, jate kostauko hainbeste preparatzea ultradistantziako lasterketa bat. Eta orduen behar ekin naben, nire lenguzinagaz aurretik egindako horrebiak, barriro egitea, nire kabuz. Eta gero, konturatu nintzen, beste batera punta ezkero, Euskal Herriko Ultrakopan parte hartzen nabela, puntuatzen nabela. Horren zen, hirugarren bat. Eta sartu nabezan, 3. Eta horri zen, joan nintzen, a ber, ke pasa. Eta hori, eta lehenengo karrera izan zen apirilean, eta oso sentsazio honekin, eta gestiona naben oso ondo, maitu naben ondo, energiagaz, eta posik. Eta mentalki bazoste suposatzen bezain beste, zen hau ditute denpora asko pasetara mendian. Eta guzta baiten jate. Orduen, horregaitik bebai ultra distantziara animau nintzen, zebanekien orduek, zauz nekatute gure dozu amaitu. Danaz da polite, baina, badakizu banekien mentalki esostela suposatuko hainbeste olako esfortzue. Gero beste gauza bat da, ez dakit, fizikoki oso nekatute zauzenean ez da zelan gestionatzen dozu mentala, baina, Ja, eta zerek esaten dizu zure, barruan edo buruan jarraitzeko? Ja. Momentu batetik aurrera jartzen zara en modo automatiko. Eta esaten duzu, ez pentsau.
Bai, aurrera eta holan, bajoi momentu edekosuz, momentu honak, apur bat, edo izan superazar, ezaten guro eta maitu eta derrepente ikusten duzu jentia animetan eta derrepente zauz hemen, baina ondo, esperientzia oso polite da. Baina, aipatzen duzunean 70 kilometro, zenbat denboratan egiten duzu hori? 8 ordu, ez dakit, Ez que depende bai desnivela eta depende lasterketa bakotzak dekozen ezaugarriak. Eta badaude estrategiak hori antolatzeko, adibidez, janaria edo gelak edo ura? Nik ez dekote estrategia holan berezirik. Bai, jana oso importantea da, eta bai saiatzenaz, joia aurretik, sartzen eta sartzen orduen. 40-45 minuturo zerbait jaten dut. Osa, nahiz eta ez eukin gozerik, bueno. Eta batzutan tripak edo txartoteko da zenien edo ez jate zenien barritak edo hain ondo sartzen, beti eramaten dut isotonikoa uretan. Orduen, hori edaten dut errez. Orduen, nahiz eta ez jan, solido ez gelak ez ezebez, horrek egiten dozte ondo, eta daten dut hortik, eta behintzen dau kubri dute. Eta gero kafeina. Ostras! Bai. Horrelako gauza baterako prestatzeko? Bai. Eta zuk esango zenke oin zure maila honenien zauezela? Ez dakit, nik uste dut aldotela emon gehiago. Bai, nik uste dut oindala urte bete hasi nazoran intensidadea gehitzen. Oin arte kilometroak deko da asko, eta bai, eta guantetan dut asko, eta resistentzia bai badekot, baina nik uste dut oin arte ez doda zela landu gauza asko. Joi! Eta badago presio bat maila horretatik ez geizteko edo bintzat hobetzeko? Ni oso lasai bizinaz, zentzu horretan. Nik bai konfietan dut, joango nazela, urtiek demostratu dozti ez da urteek aurrera inala hobetzen joen nazela. Orden, oin pentsetan dut eta esaten dut, aurreko urtiek kontuten eukinde, segaitik ez dut hobetuko, behintzet mantendu egin dutena, ez da? Eta motivazioa badekot, ezke goguek badeko daz, eta badakit jarraituko dutela egiten bardine. Orduen, ez dakit, hori deko talde. Gero, lezinore bat agertzen bada momentu bat, edo jausten naz, edo zer sepasetan baiate, hor gauzak aldatuko ziren, baina berez, segaitik ez, bai pentsetan dut aldotela hobetu gehiago. Eta hazin darra lantzen, bai, orduen gauza barriak sartzen, estimulu berria gorputzeri. Noski. Eta egindako lasterketa guztietatik, zein da zuretzat gustokoena edo bereziena edo? Justo abadinotuk hurbil dagoen herri baten, Mañarin, horreiten da, oindala 2 urte azizien antolatzen lasterketa bat, Mañaritik atzetara. Eta da maratoi bat. Eta oso polite da. Mendian? Mendian, bai. Wow. Eta oso teknikoa da, desnivel handia deko, 3 kilometro 10, eta hori niretzako da politena, bereziena, eta dana, dekoz aldapak, oso teknikoa da, ez dutzen moten aukera inbeste korrika iteko, eta niri aurreko urtera arte gitxi gora bera hori nire ezaugarrietako bat zan. Oso ituta aldapak ondo igotzera eta ondo geiztera terreno horretan, baina korrika itera ez nagoen hain ituta. Zirkuitu bai, beti egunero nauen lekuetatik pasetan da, orduen, eta tontorretatik. Orduen niretzako lasterketa hori oso berezize da, eta oso guaia. Eta zu talderen baten sartuta zaude edo zebeka bus egiten zudana? Ez, aurten justo sartu naz talde baten, Euskal Musinen, sortu da behoin talde bat eiteko ultra lasterketak. Eta bertan gauzen, ez dakit zenba partaiden gara guztia, imagino, 8 gauze enfokatute eitera distantzia luzeko lasterketak. 100 kilometro inguru. Wow, eta entrenatzaile batekin? Ez, ni nire kontu. Zure kontu den antolatzen duzu? Bueno, ni etxera joango naiz flipatuta. Bai. Baina nola ikasten da zure kontu hau egitea? Oin arte ezke ez neukon oso egituratute bez. Eiten naben eta listo, ez neukon, urtetan nintzen egun bakoitzen ez neukon helburu bat, nik esaten naben, hau egunero errepikatzen eta egunero egiten, ez da, azkenien resistentzia bat lortzen dozu, eta gorputzek ikesten dago soportetan, ez da, eta zemat eta, ez dakit, hilebete pasa ondoren, edo bile, ez dakite, 3 hile barru, aguantauko dodaz, hobeto, oin sartzen da bilen volumena. Eta denporak aurrera aina ala, hobeto, orduen, ez dakit, apur bat, holan, un poco a lo loco. Eta oina zinaz apur bat indarra sartzen, abiadura bebai, serie batzuk nahizta, ez guztau, hain behar direz, eta egiten dodaz. Eta gero, volumena bandala gehien guztetan jatena, orduek eta orduen mendien, orduen hori ondo. Bai da, estrategia batzuk zoizena apur bat ikasten eta zaten zu, hau egiten badot, eta zeo zer barria danean, gainera, estimulu barriak emoten dutzen zunien gorputzeri, errez hau bai hobetzen dauz, zeo zer barria da, orduen. Holan, un poco a lo loco, baina buruagaz.
Eta hau guztia gainera lanarekin uztartzen Bai, duzu. bai, ez hitzaia naz, hezkuntza laguntza espezialista eskola baten, Durengon, bueno, egia da, etzetik hurbildekotela, eta gero 4:00 edo 5:00 amaitzen dutenean, aukera dekot arratsalde osoa kirolaiteko. Ostras, 8 ordu lanean eta gero 4 ordu gehiago mendian. Korrika alde batetik bestera, baina, bueno, bai. Ondo moldatzen az, eta gero uda eta oporrak deko guz ordu ez horretan bai. Baina Euskal Herrian adibidez, eguraldi nahiko txarra egiten du batzuetan. Nola kudeatzen duzu hori mendian zaudenean? Arropa jantzi eta bendire. Eta pneumonia? Ez dut eukin inoz. Wow. Ez dut eukin inoz. Ostras, Justo aurreko asteburu ez, baina aurreko asteburuetan indau oso guraldi eskasa. Eta, bai, heltzen zara etzera kalaute, baina, bueno, geroko dutza gehiago eskertu. Dutza bero bat eta listo. Eta zeintzuk dira zuretzat, alde onak eta txarrak? Niretzako berez kirolonek ez teko alde txarrik. Alde honak asko, naturagaz kontaktuen zauzela, ez dakit emoten dutzu aukera, 1000 aukera deko, eske ni egunero nau, bentetan gaur ze buelta ingo dut. Eta 1000 aukera, eta venga, gure dut tontorra egin, tontorra izozer teknikoa, gure dut korrika gehiago egin, beste gauza bat, paisaje desberdinek, eske ez dakit urtaro bakotzak bai emoten dutzu gauza bat. Orduen, eske, eta niretzako deskonektetako, nire korrika itea guztetan jate, baina, eta batzutan, zintan egiten da seriak, eta hori, ariketa fizikue eiterakoen, ni ondo sentitzen az, eta asko guztetan jate. Baina, kanpoan egiten badozu, eta mendian egiten badozu, eske beste nivel baten dau niretzako. Hori ezkezin da ordaindu. Eta hori alde ona eta alde txarra, nik uste dut, kirolak berez ez tekoela alde txarrik, baina bai egon aldala, bakotzak kirolau gestionetako modue, batzutan, igual ez da ainona edo ez jakintasunetik egiten doguz gauzak, eta batzutan igual lagundu biharri kontrara doiez. Erreza da pasetia. Azkenien igerten zara ondo, jarraitzen dozu, benga batzoin, bezen 20 kilometro gaur 30 bihar, eta azkenien neurri gabe egiten badozuz gauzak, eta espadakizu zezo zer barria da, erreza da. Bai. Eta zuko daukazu erreferenterik mundu honetan? Nire edkoa da mendik korrikalaria oian asko durbe behitea. Bai. Eta elkarrekin entrenatzeko aukera izan duzu adibidez? Ez dugu sekule entrenau alkarraz, baina, nik esperantza de kondondo, aurten seguramente, momenturen baten egingo dugu zuzera alkarraz. Hemendik dei bat, egin dugu, hau entzuteko. Igual hori da zure kirol helburu bat, urrengo aldera hori da, kirol helburu bat. Igual hori eta besterik badukazu beste kirol helbururik edo. Egiten dodazen lasterketak ondeitea. Deko da solan aurre ikusita 5-6 urte guztien zehar, eta batez be Baldearanen dekot bat, eta Mallorcan dekot beste bat, eta horre biak gureko nabezan oso ondo egin. Bueno, nire esku da ondan egin. Oso ondo. Jode, superinteresgarri eta Ni flipatuta gelditu naiz abetetzen da. Orain jokutxo bat prestatu dizugu. Lehen ukituan du izena. Nik galdera batzuk botako dizkizut, eta bitartean olatzek baloia pasako dizu. Orduan, zuk erantzuna botatzen duzunean, baloia bota berrezu ere. Berari denpora guztian, ez da? Bai. Prest? Bai. Venga. 1, 2 eta 3. Kafea edo tea? Kafea. Oraindik egin ez duzun lasterketa bat. Travesera. Zapatu baterako plano berena. Mendira, puentea. Eta mendi gustokoena? Aioitz. Mezuak bidali edo telefonoz deitu? Telefonoz deitu. Lasterketa bat hasi baino lehen, zer duzu mania bestela? Kordoiek lotzea. Telesaiak edo filmak? Telesaiak. Bakarrik edo norbaitekin entrenatu? Bakarrik. Gustuko duzun leku bat? Ondartza. Eta ondartza gustokoena? Laga. Bale, oso ondo. Bila laga esaten, Egia da. Bai. Aurreko batean batean. ere laga. Esan zuten. Zeukingo dau laga. Bai. Bueno, primeran, gelditu naiz maniekin. Bale. Ze esan duzu, zure aurpegiaren gatik bat baino gehiago agian badituzula. Esan duzu lukarriena. Ez, horrena konturatu nintzen hain dela gitzi. Egin dudaz lasterketa pila bat aurreko urtean, baina ezkein dela gitzi, justo eta Gijonen komenta honotzen nire bikoteari, dekot mania bat, azken aldean konturatu naz hori, makurtzen naz, justo minutu bat baina niñau, eta azten naz hor lotzen, korapio bat, 2, 3, 4, eta hain dela gitzi konturatu naz horrena. Bueno, eske istripuak ekiditeko garrantzitsua da, ez? Nik enuk esango mania bat. Gero egunerokotasunien ez dute moten egin beste garrantzi, baina... Ostras! Bueno, aprobatuta, Oso ondo, primeran atera da jokua. Bai. Ba, listo. Listo, primeran. Azken galdera falta da, dala zea holko emango zenioken zure 15 urteko Ainara horri. Esango notzen, beti aurrera egin behar dala. Bizitzan,
apur bat mendia eta bizitza moduen, ez da? Mendian bebai, lasterketetan zer pasetan da bardin, ez da? Azkenien aurrera behar dozu, dauenagaz, eta ezke dauenagaz, bizitzan bardin. Listo. 70 kilometro aurrean dituzunean, hori baldin bada pentsamendua guk ja aurrera egingo dugu beti. Hori azten duzu baloretan gehiago, bizitza, 70 kilometro. Ja. Aholku, superrona. Guretzat ere, oso ondo, eta ikusleentzat ere bai. Bai. Beraz, mil esker gurekin egoteagatik gaur Ainara. Ondo gontzara? Bai. Primeran, bestela esan, Eta listo, zuei, datorren astera arte. Hori da, eta badakizue podcasta Guau eta Primeran plataforman daukazuela. Eta Instagramen baita ere, zati txikiekin. Datorren astera arte, eskerrik asko. Agur! Irabazi arte